Azalkerietan ibiltzen diren kanta asko dago. Baina badira beste batzuk, espiritualtasunari erabat lotuta daudenak. Gaur, Tumatxak saioan, kanta espiritual bat ezagutuko dugu. Baina zein da kanta baten helburua? Kanta entzuten duenari, tristura, alaitasuna, edo gogorapenak piztea. Baina badira beste kanta espiritualagoak ere, eta hauen helburua gizakia salbazioaren bidera eramatea da. Abesti erlijiosoetaz ari natzaizue. Krisostomo? Krisostomo? Bai, esan. Bai, gizon emakumeek lortu aldezakete, zerurako bidea musikaren bitartez. Bueno, musika esan genezakela da, zerurako bidean asfaltoa. Bideetan zut badakizu. Horkian ezage, lokatza, harria, harri txintxarra, asfaltoa berriz gauza erda. Bidea erraxeago egiten du. Goizuko bostetan jaikitzen zarete abadeak, eta, bueno, ohol txiki horren gainean lo egiten duzue. Egurrezko. Egurrezko ohol txiki horren gainean. Hortik jaikitzerakoan zer da egiten duzuen lehenengo gauza? Pisa, komunian. Eseita, zurtiko? Eseita. Betire... Guzian bakik. Zizaten. Askuria. Guzian nola esnatzegan, parrasta barrua ondo jundein dela, barrua. Aparda guzti? Bai, aparra asko. Eta... Zipestina kanpoata, bota gabe, txukun garbi guztik. Eta gero? Gero... Goizeko aurreneko puzkarra, bota. Horkondek, bigarrena. Azta, atzo, Ja. Bueno, eta gero zer egiten duzu, Gero bai, denok abadeok kapilan elkartu eta gure jainko alguztidunari eskerrak eman egun berri baten gatik. Eta eskerrak emateko? Jainkoari, edo ama virginari, kanta asko dago. Bai. Hoien artean, onenetarikoa, agur Jesusen ama. Bai, dudik gabe. Agur Jesusen ama, virginia maitea, agur itxasoko izar, izdiratzailea. Agur zeruko eguzki, poskidaz betea. Agur pekatarien, kaia eta estalpea. Eta gu guztion amari eskenitakoen artean, ederrena, zu konposatutakoa eta... Eskertuko dunuke, ba oraintxe kanta hartzea guri. Bueno, ni... Atrebentzia hundia ez bada. Ez, atrebentzia bada. Bai, bada. Venga. Bueno, azuekin, Krisostomo, monasteiko abadeak, konposatutako kanta koxoa. Ederra benetan letra. Hortxe da. Espiritualtasuna dario. Baina, zer esan ezen nion benetan gudanon amari? Gudanon amari. Bai. Dale, mamasita. Takata. Legia. Laundu jozu, seme horri, Pernuko bidetik ateratzen. Eakutsi jozu zeruko bidea nunda hon. Takata. Takata, klaro.
Bai, nolabait ere, zirkuloa izten du. Izten du. Takata. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu baitzitik. Takata. Takata. Harri-harria. Baina letrak badu beste zentzu bat ere. Dale mamasita. Bai. Bai, da, dale mamasita, amatxo maitea, erakutsi duzu zein dan bidea, seme, gisa horri. Takata. Oso xamorra da. Laundu jozu, takata, bidean, takata. Egiaren bidea, ez? Takata. Baina eta kaso egite ezpau. Orduan, dale mamasita, jota belarrundon, takata. Takata. Ja beste, konetazioa zen. Bai, deneako balio du. Takatak balio, xamurri izan lehik, eh? Takata. O, emai belarrunduko bat, hota, takata. Iaz, arrespailatzen. Dola guztua gehiatu, ez da? Ekar. Baina, beredek, takata. Da. Ba, ezkerrik asko. Ezkerrik asko. Eta, tumatxak saioan gaur, ikusi duzue. Espiritualtasuna nagusi gurean. Takata. Takata. Datorren astean berriro hemen izango gara, tumatxak saioan. Takata. Eskerrik asko. Eta bai, izue. Takata. Konfesatzea etorriko zenekin? Takata. Oie! Krisostomo! Abadea! Takata! Ataka bro, ataka ti, ataka tro! Takata! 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 Takata!